Arteak dira, Oarsoaldeko 4 udalak, euskararen normalizazioa sustatzeko elkarlanean ari garela, Oarsoaldeko euskara batzordearen bitartez. Aurtengo lanketarekin, euskara zerbitzu bulegoetara eta paper artera hurbildu nahi dugu. Bezeroekin hitzezko arreta ez ezik, paper kontuak euskaraz egin ahal izateko bitartekoak prestatu ditugu. Bulegoetan, ohikoak diren kontratu, formulario eta bestelako dokumentu ereduak euskaratuz eta ekimenean parte hartzen duten bulego guztien eskura jarriz. Oarsoaldean dagoeneko 25 establezimenduk egin dute bat kanpainarekin. Pasaian 11 zerbitzu bulego batu dira ekimenera. Herritarrok ere eman dezagun pausua eta egin ditzagun gure paper kontuak euskaraz. Urtean zehar zerbitzuren bat euskaraz baliatu duten bezeroen artean deskontuak zozketatuko ditugu. Paper kontuak euskaraz nahiago.